gaurkoan Santa Mas Crosseko oinezkoen lasterketan parte hartuko zuezuek, gogotxu? Bai, eta gainera aurten da lehengoko aldia Santa Mas Crossa oinez egiten dela. Eta enteratu ginenean, bueno, herrian eta Santa Masetan giroa jarri berdeo eta hasi ginen entrenamentuan ere. Bai. Orduan hemen gaude. Kuadrillan apunto zai, alasela apunto zorai. Bai, sasoibideko taldea handia goitik gora apuntatu geha eta espero dugu beste batzuk ere animatzia aurten eta datorren urteetan. Beste lasterketa batzutan apunta egin zai, zeue be oinezkoen lasterketetan. Bai, bueno, Lilabide arrasaten itzen da bebai eta Lilabideen bebai da Donostia be Lilatoia bebai itzen dau eta Lilabiden eta danetik guapurtxo bat. Eguna, pentsatzen dut, lasterketia bakarrik ez, gero, bueno, esalda bero bat, tragotxo batzuk hartzeko, Cuadrilla y nos pasamos genial, bai. Bueno, Santa Mas Crossa, ez dakit, goiza euskisa urten da, ulen ontziken hemen, ez dakit zela aurre ikusten duzun, zela ikusten duzun zeure burua. Bueno, ondo, hotza bai, baina gero berotu itxentza. Bueno, ez dakit aurretik beste hainbatetan parte hartu duzun lasterketa honetan, lehenu galixa da, kontaia oso burtsuan. Joan zen urtien ez neban parte hartu, baina aurrekutan bai. Eta zelako lasterketia da, berezisa? Bai, berezisa, herrikua. Zizauet, beroketa ariketak egiten, taldien apuntu zarai, bakarka ingo duzue, ze asmokin etorri zai Santa Mas Crossera? Bueno, gure kasuan gukin behau mistua, eta eurak atletismokoak ingo daue bai izanen taldia lau. Eta zel burukin, bueno, kuadrillan ikia, denbora jakin bat iteko asmoak intzatu zai, kontaia zu? Saiatu gara itxen atope eta gero lortzen lehenengo postua edo lako zerbait, bi taldetan. Bueno, pentsatzen dut zeuen urteroko itzordua izango dela, ez da Santa Mas Crossian parte hartzeia? Bai, guretako, ja, ez dakit zenbat urte daramagun parte hartzen, eta crossa itiaz aparte guretako egun berezisa da, lagun artien ospatzen dugu, elkar bazkaltzen dugu, eta bai, arrazuteko Santo Tomas Crossa berezisa da guretako. Herrikua da gainera eta berezisa da, bai. Kuadrillan inbida horrezu orduan? Bai, urtero etxen du kuadrillan eta gero bazkaixobe kuadrillan. Orduan, karreria bakarrik ez, eguna luzerako muten da? Bai, karreria da hori, urtigazia zehose ditxeko eskuzia, eta hola mantentzen gara apurro bat martxan, eta gero gaur disfrutatzeko eguna. Entrenau biharrik egoten da? Bai, noski, beti mantendu bida gorputza puskatxo bat aktibo. Bai. Eta pentsatzen dut, herritarran aurrian korrik egitea be ondo gala, ez animo dana jasoteko. Bueno, lotzak bai, hemen mordotxo bat animetako zaila izen da, lotzan kontua gaitxik. Esaten dabe, beste numetxen igual errexau izango zala, baina badauko bere parte espositiboa hor, bai. Entzun duzue, batzuek lotxari aurre egin behar, herrikiden aurrean korrika egiteak sortzen duen lotxari aurre egin behar eta beste askorendako aldiz, ederra, hain zuzen ere, herritarren herrikiden aurrean korrika egitea. Domek eguerdia 12 horra Garibai etorbidean, Abaroa parean irteera 245 korrikalari bai. Lotxa horiei aurre egiteko gertu, eta denek gozamen eder hartu zuten, lasterketan parte hartuta kuadrilen arteko 47. Santa Mas kuadrilla lasterketan parte hartzeko. Eta horra hasieran lasterketa burua, lasterketa irabazi zuen Unai Ibarra Endika Donai atzetik, iazko irabazle Iban Delgado etzen lasterketan egun berean Domeka goizean Gasteizko maratoian hartu zuelako parte, horixe kontatu zigun Goiena paperean eguakoitzean eta hain zuzen ere helburuak bete zituen Delgadok, hortuta 12 minutu inguruan egintzuelako Gasteizko maratoia, eta hor beste arrasatear baten lanaren nabarmenduko dugu Mikel Velasco 8. izan zelako Gasteizko maratoi erdian, arrasatearrak ordu bat 9 minutu eta 50 segundutan egintzuen lasterketa, alegia kilometroa 3:18, horren bestez 10 onenen artean sailkatuta posik egoteko moduan da Mikel Velasco.
ura eretzan baina Santamasetako krosean egontzena gizon hau, Unai Ibarra, hau ere arrasatekoa, 18 minutu eta 33 segundotan egin zuen lasterketa. Atzetik, Endikadonai, honek lehenago badaki zer den Santamas krosa irabaztea. Josu Uribarren irudiotan eta arekin batera Agedaz, Azkarate, jarraian Ale Xaltuna ere ikusten ari gara, Garibai etorbidetik Malako Arrabalara etorri gara eta hemen aurpegi ezagunak eta publiko gehientsuena ere bertan batzen da. Eta jarraian ikusiko ditugu Arrasate Atletikoko lasterkari kuadrilla polita eurek lortu zuten kuadrillaka nabarmentzea, 54 puntu batu zituzten eta diogun moduan gizonezkoen kuadrillen saria Arrasate Atletiko taldekoenako izan zen, Iban eta Sergioren lagunak sailkatu ziren bigarren eta hirugarren Dragoi Azkarrak. Hor ikusten ari zarete arbolapetan Josu Uribarren, Endika zela pasaden, Inigo Uribarren ere irudiotan, atzetik Azkarate, atzetik aurrerako lasterketa egin zuten askok, hemen publiko gutxixeago, diogun moduan arbolapetan eta Garibai etorbidean batu zen jende asko, eta emakumezkotan zer, segituan ikusiko dugu, zer gertatu zen, iaz moduan aurten ere Ane Zabalak irabazidulako lasterketa, baina aurretik zijoana, Lorea Ibarra zen, elastiko larrosarekin pasatzen ikusi duguna. Lorea Ibarra, Unai Ibarraren arreba, bi anai arreba, Santamas lasterketa irabazteko borrokan, Ane Zabala baina atzetik zeukan Lorea Ibarrak, indarrak ez dituen nahi moduan neurtu Loreak, horixe aitortu zigun lasterketa amaieran, azkar hasi zuela lasterketa eta azkenengo kilometroetan hori garesti ordaindu zuen eta Ane Zabalak aurreratu egin zuen Lorea Ibarra. Datorren urtean saiatu beharko da Arrasatearra, aurten anaiak egin duena errepikatzen. Eta ez dugu aipatu, baina aipatzeko modukoa da, aurtengo Santamas Kroseko irabazlea alegia Unai Ibarra eta segituan Garibai etorbideko zuzenean ikusiko duguna, goizeko lehenengo orduan Portugaleteko lasterketa irabaztetik zetorrela. Pentsa, ze domeka emankorra. Goizean goiz. Portugaleteraino joan, hango lasterketa, hango krosa irabazi, sari banaketa pazientzia handiz noiz hasiko zain egon, eta behin saria jasota, behin garaikurra eta txapela jasota, autoan sartu eta azkar batean Arrasatera, eguerdiko 12:00 kuadrilen arteko lasterketan egotea gurazuelako gizon honek, Unai Ibarrak. Horra, azkenengo itzulietako baten, etzegoen tartea hondirik korrikalari batetik bestera, Endikadonaik ikusi egiten zuen hor Unai Ibarra eta Uribarrenek beste horren beste egiten zuen Endikadonairekin, baina behin bakoitzak bere tokia hartuta zaila zen aurreko laguna harrapatzea. Hain zuzen, Endikadonaik aitortu zuen lasterketa ondoren, irteeran Unai Ibarra zegoela ikusi zuenean jakin bazekiela zaila izango zela garaipenagatik borrokatzea. Poliki, korrikalariak hauek aurrealdeko korrikalari horiek dira, ondoren etorriko dira herri mailakoak, dira, Santamas Krosean dendenak dira herri mailakoak, baina hor Lasagabazter parean ikusi ditugu eta hauek Garibai etorbidekoak dira eta segituan ikusiko ditugu helmugako irudiak Santamas kuadrilen arteko 57. cross honetan. Eta horra, lasterketako irabazlea Unai Ibarra Garibaiko zuzenean abantaila politarekin, lehen ere esan dugu goizeko lehenengo orduan Portugaleteraino joan hango lasterketa irabazi, Arrasatera etorri eguerdirako eta kuadrilen artekoan ere irabazi 18 minutu eta 33 segundu eginda. Unai Ibarra aurtengo Santamasen kuadrilen arteko txaplaketako irabazlea, bigarren postuan irudiotan dozuen Endikadonai, eta podiuma osatzeko, hirugarren postuan Josu Uribarren irudiotan dozuen mutila. Poliki helmugan zela sartzen diren gainontzeko ordezkariak ikusten joango gara, eta emakumezkoak ere ikusiko ditugu helmuga zeharkatzen, lasterketa irabazi zuen Ane Zabala etorreko dalako segituan, 24 minutu eta 31 segunduko denbora eginda irabazi zuen Ane Zabalak lasterketa, lehen ere esan dugu,
hasierako kilometroetan erritmo oso gogorra jarri zuen Lorea Ibarrari aurrea hartuta. Baina Santa Masetakoa kuadrilen arteko lasterketa da, eta kuadrilen artean emakumezkoetan oinazkarrak izan ziren onenak 522 puntu batuta, bigarren sailkatu ziren Arrasate Atletiko taldekoak, eta hirugarren postuan, hirugarren lekuarekin konformatu ziren txepetxak. Gizonezkoen kuadrilatan berriz, lehen esan dugu Arrasate Atletiko taldekoak izan zirela honenak, bigarren Iban eta Sergioren lagunak geratu ziren, eta hirugarren postuan Dragoi Azkarra. Eta kuadrila mistoetan parte hartzeko ere aukera egon zen, eta hor Lolailokoak izan ziren honenak, Bruxin Brandiren etxea bigarren, eta hor ere Arrasate Atletiko taldekoak sailkatu ziren hirugarren lasterketa antolatzeko ardura bakarrik ez, eta podiuma ere lortu zuten. Eta horra, lehen aipatu dugun Ane Zabala, aurtengo Santa Masetako txapela janzten eta iazkoa defendatzen. Iaz ere, Arrasatearrak irabazi zuelako herriko lasterketa, eta bigarren sailkatu zen emakumezkotan, irudiotan dozuen Lorea Ibarra. Bueno, Unai, gaurko Santa Maskroseko irabazlia apurtxoa kontaia zuzela fandan lasterketia. Ondo, baina bueno, betiko lez gogorra, vuelta asko, gero plazara igotzen eta arbolapetara adokina dau eta muskularki sentitzen da asko, baina bueno, ezin azkeja, osea, ondo fanaz hasieratik eta amaiera arte, así que ondo. Hasiera ja tartetxua hartu dozu ez, eta, bueno, endika gertu somaketan zeben arrean, bueno, tartetxo hori mantenketia lortu duzu karrera danean. Ba, eske nire guztetan jata hasieratik gogor patia eta lasterketa bizkor garbitzia. Eta gero ja patia kalkuletan, ba bueno, aldaketak inbidien edo ez. Bai, baina hori gure nauen hasieratik erritmo fuerte bat markau, ze, bueno, ondo noi erritmo fuerteetara eta hori gure nauen. Ez da lehenengo aldixea lasterketa hau irabazten dozuna, berezia izango da zuretako. Bai, niretzat beti da berezia herrixan irabaztia. De hecho, goizian, gonbidapen bat naukon beste batera itxera, han amaitu, irabazi eta a toda hostia vuelta. Ze herrixan inibida. Bueno, Ane, igaz irabazi zen, aurten lortu dozu lehenengo postuan airekia, zela fanda karreria, konta iguzu? Ba, ondo, gogorra da, azkenien motxa, baina berotu gona hartzen da, osea, ondo. Bueno, ba, urten nasa aldan eta geixen emuten, eta azkenien, ba, bueno, holan urten da, ondo, bai. Girua gaina errespeta guen jo, guraldixa, kalien jente pila bat eguen, gozatu hona eruen gozo. Bai, herrixan izan da, alako guraldixa, eta jendia be, bueno, animatzen, geixa bezin da eskatu benetan, bai. Lorea Ibarra auki dozu batzetik, igaz beuki zeben. Bueno, ja, pentsatzen dut, hainbeste karreratan da batea parte hartuta, bueno, pike hori beukiko zuela, ez da? Pike sanua baina, Pike sanua, ze ni azkenien noia neria itxera, eta ni anima bitzen du, gainera albot, neska da nahi ebe bai, eta bueno, ba horri biltzen gara, bata horrien atzien, baina pike hona, sanua, disfrutatzeko. Taldetxuan ikusi zaitugu lehen, karreria hasi aurretik, pentsaiten dut, sarixa jasotakoan, bueno, eguna jarraituko dagoela, ez? Luze fango dela. Bai, pentsau, gaur bazkaltzeko dauko, iaz irabazitako untziak. Osea, que asmua da, abera urte bez, osea, lortzen dugu, datorren urterako be, bazkai zaitzeko gaur bezala eta disfrutatzeko gaurko eguna. Bai. Bueno, Endika, gaurkoan bigarren postua Santa Maskrosian zela ikusi dozu lasterketia. Ba, bueno, ikusita Unai Ibarra zatorrela, ba, bueno, bera claramente favoritua da, eta bazkenean nire karrera hain, hasieran konpentsata bai, bera ez basaton nire karreria etxia, eta, bueno, ba, bai. Tartia hartu dau, Unai Ibarrak hasiera, baina, bueno, nahiko gertu zamarri biliza lasterketa Danian ziar, gustora, inako lanakin? Bai, gustora, bai. Inako lanakin gustora, bai. Etxian korrik egitea berezix izango da, zuretzat? Bai, etxian korrik atxia oso berizia, bai. Pena karrera hau ez dutela hasi inoiz, baina beti gratik jator zeozer, baina bai, oso gustora, bai. Zela fanda aurtengo Santa Maskorsa? Bueno, ba, a ber, da karrera nahiko gogorra, osea, zieran beti animetuan zarez, kriston girue da, Arrasateko izen da, jende gehiago esautu dutzu, ordan, ba, animazioak asko itzen da, ordan, motibo etxe dutzu apurtxo bat, ordan, pues, fuerte txazte zare beti, baina, bueno, hanebe, Lelena izen dana oso fuerte dau, azkeneko bueltan hartu duz, no, espera, para nada, baina, bueno, bai, zoriontzia hemendik. Eta ese, ba, azkenien da, entrenamendua, eta, pues, es lo que toca, a verdad, urtean zelan doien. Bueno, pentsatzen dut ez da lehenengo aldixo izango Santa Maskrosian parte hartzen duzuna, zela fanda aurtengoa? Ondo. Esperetako baino, oito txoa, esek ondo guztara.
Kuadrian inozue? Bai, kuadriako ingo taldetxo bat eta hon artien, bai. Hoize, planak luzerako emungo da, bala, eguna luze fango da, zer? Bai, nik uste bai, etoin Bazkaixeoko sozia dienta, eta luzetik ingoa seguro, bai, domeka izen arren, bai. Konta edo, apurtxo bat, ez dut uste lehenengo aldixa danik parte hartzen duzuena, aurtengoa zela fan da? Ez da lehenengo aldixa, baina, beti izan dut kuadrian eta aurten animanoaz bakarrik, lehenengo urtia eta oso gustora. Kriston girua zauen, así que oso ondo. Zue, kuadrian inozue? Kuadriak apuntau gare, baina, ez gare kuadria. Juntetan gare taldetxo bat, kuadriak oitzetik 2 pertsona, baina bai, taldian indogu. Nahiku entrenaut etorri zai, ala ez da biharrik, holako karrera herrikoi baten entrenaiteko? Bueno, danetik dau jendia disfrutetan datorrena, jendia entrenauta, baina, holako animuekin ez da bihar. Bueno, konta jazu apurtxo bat, zela fandan aurtengo Santa Mas Krosa zein jezue, bakoitza bere aldetik, kuadrien urten zai, konta jazu apurtxo bat. Bai, ingau, karrera mixtua eta gero bakoitza bere aldetik, baina batera, lola tarra gareta. Zema, entrenauta etorri zai, ala ez da biharri kontako? Bueno, beti entrenau apurtxo bat, ez? Azkenian karreria bueltak abiltzeko eta exigentia da pizkatxo bat, baina ez. Entrenauta, bai gabaz, bai egunez, danetik. Bai, 6 kilometro die, baina dia azkarrak. Jendean motea hutsen da, zazbaitxa herrixan, baina gustora. Ingurukoan animuak ez da gilonea o txarre egin dauen, Igual, animo larri eta norbea motiba huien da olakotan. Nik uste dut, anima huitxen dutzuela, baina azten zare ritmo baten ez dara zuria. Orduan ez da benean jendia pitxo duzu, baina gustora, eskertzen da animoak. Ze plan dago zuen gero bako? Oin poteua, gu beti ez dago karrera baina potea guin bida, hori dala xarma, así que... Bai, hemen gazen guztixak taupara edo jungoa. Bai, esportzuak beti rekomesa bat eukibidau, ez dela ez dauko zeranin,